Poesiaren ertzei eta mugei buruzko poema liburua ondu du Arkaitz Kano idazleak. Ulu egiteko Bolondres Bila liburua gaur aurkeztu du Donostian. 4 ataletan banatuta, bakoitzaren izenak liburuan aurkituko duguna aurrikusten lagundu dezake. Erretratuak, otoitzak, zerrendak, erraz ezabatzen den material batez egindako laborategia. Ulu egiteko Bolondres Bila bada nolabait poesiaren ertzei eta mugei buruzko liburu bat. Zer da poesia, zer da poetikoa, zer da antipoetikoa, kontestua ez ote da garrantzitsua testua bera baino askotan. Eta horri begira 4 ataletan banatu dute liburua. Lehenbiziko atala da erretratu, sasi erretratu, poesiari eta gure ofizioari buruzko hausnarketan oinarritutako poemekin osatua. Bigarrena izango litzateke otoitzen liburua, baina dira jakina otoitz paganoak eta ikonoklastak. Hirugarren atala litzateke zerrenden liburua, zerrenda baita genero literario bat berez, eta zerrendetatik abiatzen da guztia. Hartu Humberto Ecoren ensaio baten zati bat, euskaratu, gauza batzuk tuneatu, Humberto Ecok ere zu perfecto idazten, ez da esageratu behar, batez ere saiakera idazten duelako, eta orduan ni poema bihurtu behar nuelako, beraz hor mutazio bat sartzen dut nik bere ADN-ean. Orduan hau da bertigoa. Zerrenden bertigoaz mintzo da Humberto Eco, idazleak zerrendatu ahala. Joyce Borges eta Nerudaren zerrendei dagokionez, nabarmena da ez dituztela erabiltzen ez dakitelako hori beste era batera esaten. Baizik eta gehiegikeria adierazi nahi dutelako esan beharrekoa. Ibris bidez, geruzen suertez, hitz oldez, pluralaren zientzia zoriontsuaren bitartez, mugagabearen arau eta legez, oso gutxitan modu obsesiboan. Zerrendak egiten ditugu munduaren heltzekoan ahazteko, norbere jabetza peko berbak pilatu eta elkarrengandik urrun dauden gauzen artean ezusteko loturak sor daitezen. Zerrendak egiten ditugu, egiten ditugu zerrendak, gure ustezko zentzuak ontzat ematen duen oro, kinkan jartzeko gozez. Edo De Van Pelt taldeak esaten zuen bezala bere kantu batean, egin dezagun zerrenda bat zerbait lortzen ari gerela sinisteko. Terapeutikoa ere bada. Egiten zu zerrenda bat, eta tatxatzen zoaz gauzak, nezita ez egin, eta hurrengo astean berriro egiten zu zerrenda berbera. Egiteko tarea. Tatxatzen duzu, eta hurrengo astean berriro egiten zu zerrenda bat. Zerrenda da bizitzaren motor. Eta laugarrena Clarion laborategia, pixka bat oteizari omenaldi bat eginez, lapurtutako testu eta norbere anotazioen arteko elkarrizketa moduko bat. Iruditzen zait, gu bizi garen garaian, kleptomanoen garaia dela alabearrez, hori David Foster Wallace idazle Amerikarrak esaten zuen, zer da artista bat 21. mendean gustu honeko kleptomano bat. Horra hasi beharko genuke gustu hona zer den definitzen, baina inevitablea da kolaksa, palimpsestoa, bertsioa, mundu horretatik idaztea edo, ni behintzat horrela idazten dut, ez asko elikatuz, bapatean kantu zati bat sartzen da, bapatean grafiti bateko esaldi bat, gero horri zuri erantzun bat bururatzen zaizu horrena, gero gaur goizean irakurri duzun Kafkaren diarioko sarrera batekin lotzen duzu, literaturak eta bizitzak momentu batean nola elkar hartzen duten eta nahasten diren, ez? Poesia, jende asko poesiaren aurrean pixka bat izutu egiten da batzuetan, edo geratzen da desanparatuta, ez? Ikusten du hor zuri zinguratutako hitz sorta txiki bat, eta esaten dut, nik orain honekin zer egingo dut, ez? Zein da espektatiba, horrekin ere pixkat jolastu nahi nuen, ez? Zein da poema bati eskaitzen dioguna, edo ze espero dugu, edo benetan poema ez den poema bat sartzen badugu forma horretan, irakurleak perzibitzen du poema bezala, edo Kentucky Fried Chickeneko logoari izenburu bat jartzea eta poema baten ondoan jartzea nahikoa da berau ere poema bihurtzeko. Holako jolasez betetako liburua da.